Mateo Balbuena Bartildela jakinduko gaur. 110 urterekin bera zen bizirik geratzen zen Eusko Gudarosteko azken soldadua. 11 borrokatan parte hartutakoa, bere ideiak liburuetan bildu eta hitzaldiak ere eman zituen. Beti sistemaren aurka. Gaztetatik hasi zen Balbuena borrokan. A los 14 años empecé ya. Arabarra, baina Leonen jaioa, nonaren beharra Mateoan. Iaia gaztetxo zela, Leandro Carro bataioiko teniente izan zen, 36ko gerran. Bakunin eta Araba izenekoen sortzaileetakoa izan zen. Komunista sutsua, gerra eta gerra ostekoak ezagutu zituen, klandestinitatea tartean. Nos integramos en la clandestinidad más dura que la guerra. Preso zela torturatua, akademia sortu eta frankistek itxi egin zioten. Oso pertsona ikasia, kultoa izan da gaztetatik. Idazten hasi zen orduan, 15 liburu argitaratu zituen, 74an Planeta Sariko finalista izatera heldu zen. Él, dentro de su convicción, también él quería aportar, ¿no? Simplemente no con el tema luego de la guerra civil, sino que con las consecuencias que dejaba eso. Que el sistema que nos rige no es natural. Eusko Gudarosteko azken soldaduak erakusketa batean bildu zituen Sarabiak. De la resiliencia que tuvieron todos estos combatientes del ejército vasco que nos dieron más que nada una lección. Azkenarekin, Balbuenarekin, belaunaldi baten amaiera iritsi da. Gure historiaren zati bat bukatu da.